Iritsi da ostirala lagunok eta, egunon, 2, 4 eta 8 hankako animaliei gaur urriak 4 animalien mundu eguna da. Askok pentsatuko duzue, hau ere existitzen alda. Badirudi baietz eta 1925 eta 25 azkeroztik ospatzen dela. Ostirala izan da, musika pixka bat jarri beharko dugu asteburuari, ongi etorri emateko, ezta? Bota lehenengoa, zein animalerekin hasiko gara? Txakurrak, katuak, badakizue, lehenengoen bereziki zaleak garela batzuk? Ez. Usoekin hasiko gara. Bai? Bai. Nola zauden laguna elbarria, esplikatzera nijoak izun orden gurea berria, bere mendietan azten doa bizitzak imu berria, denetarik ederrena dauka bere uda berria. Itxu bati kantuan Mikel Marquezek uso zuriak aipatzen ditu, eta gaurko egunez jaio zen Mikel Marquez euskal abeslaria. 15 urterekin gitarra jotzen hasi zen eta 16 urterekin lehen kantuak egiten. Jendaurrean abesten 1988ko udan hasi zen. Artean, Oian eta biok jaiota ginen. Eta 1991an eta etorri egintzait izenburuko lehen dabiziko LPA argitaratu zuen. Etzen beharrezko esatea, baina ordutik beste 12 bat disko argitaratu ditu bakarka, eta hainbat kolaborazio egin ditu beste euskal artistekin. Azkena, bere alabarekin, Esti Marquezekin. Eta tartean, zure begiek bilduma, disko errekopilatorioa, biribilean zuzenean egindako grabaketa, korrikako 2008 urteko kantua, herri urratseko 2002 eta 2006 urteetako kantuak, ekarpen izugarria. Zure begiek nintzen naute, zure ahoak beldurtzen hau niretzako. Eta zer diren datak eta paradoxak, gaur Mikel Marquezen alabak Esti Marquezek kantu berria argitaratu duela, esan ezineko Janire Arantzaberekin batera, eta gero Esti Marquezekin tartetxo bat aritzeko aukera izango dugu gainera, Tira, usuekin astea bai oso iraultzailea da, baina guri eta goiuriri bereziki txakurra gustatzen zaizkio asko. Eta animalien mundu eguna izanik, aipatu egin barko ditugu, ezta? Cogollito de Romero, perros débiles mataron a traición al guerrillero. Inigo, nola txakurra hulak. Behin txakurra gaipatuz gero txakurra hulak gaipatzea ere. Jarrezagun, abesti politia. Abestia ederra da, Perros débiles mataron a traición al guerrillero, pero no podrán matarlo jamás en mi pensamiento. Gaurko egunez jaio zen Violeta Parra handia, txiletar folk egile abeslaria, margolari, eskultore, bordatzaile eta zeramikagilea. Txileko folklorean oinarrituriko kantak eduki sozialekoak egin zituen, adibidez, gracias a la vida, eskerrak bizitzari. Parra gaztelerazko protesta kantarien aitzindaria izan zen. Hego Amerikan ospe handia izan zuen, eta gurera ere iritsi zenaren eragina. Bai, Oskorri taldeak Violetaren martxa ondu zuenaren omenez, Gora Violeta. Gure Violeta maitea, dantzan egizu martxea, lehen eskuineko hankea, bai eta gero bestea, begira euskal jendea, bihotza pozez betea, apurtzen berdin katea, eta zapata parea, gure Violeta maitea. 1967an bere buruaz beste egin zuen Parrak. Eta handik 5 urtetara Mercedes Sosak disko oso bat eskaini zion Parrari. Eta kasualitate, gaurko egunez zendu zen Mercedes Sosa Argentinako folkloreari zabalkundea eta berrikuntza eskaini zizkion abeslaria. Nuevo Cancionero mugimenduaren baitan kokaturik zegoen, eta tango, rock eta pop musika estiloetan ere abestu zuen. Eta nola ez, animaliak aipatu zituen, Pájaro de rodillas abestian adibidez. Mas nunca de rodillas no puede el pajarito, paradito en su horquilla,
o en la rama más alta, o en la humilde gramilla, ponerse de rodillas. Aizu Inigo eta vampiroak animalia dira, ezta? Erdi pertsona, erdi xaguxar, beraz gaur beraien eguna ere bada erdizka bada ere. Nik esango nuke izaki mitologiko edo folklorikoak. Ixiru zaitez bestela lotura izorratuko diazu. Vale. Gaurko egunez jaio zen Anne Rice idazle estatu batuarra. Gai gotikoko bestsellerrak idatzi zituena. Bere lanik ezagunena, Kronikas Vampirikas literatur saia da. Bere liburuetatik 100 milioi ale inguru saldu dira, eta mundu mailan gehien irakurtzen den idazleetako bat da. You are a vampire. You are the king of a falling empire. You're gonna run when I light out the fire. Nobody leaves and you're just a liar. We got a thing going on in the dungeon. Vampire rise in the dark of the night. We got our hearts in the ends of the music. You got your teeth on my neck like an also. We got a thing. Eta animaliak asko maite zituen beste pertsona bat, gaurko egunez zendu zen Janis Joplin eta horrela, tamalez, 27 urtekoen klubean sartu zen. Ameriketako estatu batuetako rock and roll eta blues abeslaria izan zen. Emakumearen eta 1960ko hamarkadako kontrakulturaren simboloetako bat da, eta rockaren historian izartzat hartzen den lehenengo emakumea. Janis Joplinek bi maitasun handi izan zituen George Txakurra, izen hori George Harrison bere abeslari kutxunaren omenez jarri zion, eta Darber Txakurra, James Darber egilearen omenez. When she wiped her slapping time, I was holding Bobby's hand in mine. We sang every song that Javi knew. Freedom is just another word for nothing left to lose. Nothing, don't mean nothing, honey, if it ain't free. Yeah, feeling good was easy, love, when he sang the blues. You know, feeling good was good enough for me. Good enough for me and my Bobby. Bueno, eta gure gonbidatuei animaliak maite dituzten ala ez galetu inbarko diegu, ezta? Ikusgela proiektua ezagutuko dugu, oraintxe gure estudioan sartu den Ander Bolibarren eskutik. Bai, eta gero Antxon Telleriarekin arituko gara, niz lanaz eta beste hainbat gauzei buruz. Spoilerren kulturaren inguruan ere, ariko gara eta lehenera aurreratu dizuegu Esti Marquez gurean izango genuela. Baina gainera, gaur ere, bigarren atala izango dugu Osloko edo Norvegiako kostatik Iker Sansinenea piragüistaren testigantza eta bitakora bilduko dugulako. Eta nik agenda ekarri dute, asteburuko agenda, ze azken aldean zinemarekin hor murgiluta ibili gara, baina berriz ere arte eszenikoetara bueltatuko gara. Eta hau guztia entzuleok bi ordutan. Urriak lauditu gaur eta ostirala da ez diguzu esango, merke ateratzen ezkarenik. Zuekin Jaun Andreok, Oiana Maritorenak enbe, egunon, Oiana? Egunon! Ez dakik guzti gertatuen, derrepente Goiurek izan digu aizue, baina gero iritsiko da, zuek lasai egon, baina Goiuri ez egizaren diagun, ez da horreitik hemen. Iritsiko da, ez zaiteztek eskatu. Izketan ari zeizuen hau Inigo Asensio Elurbide, gaur bigarren kafeak 832 garrena du, goizak 10:06 minutu oraintxe, zuzenen ari gara mentxe naiz irratian, urriak lauditu, gu bigara, Laister 3 izateko asmotan, gero lau, eta horrela egunak ematen duen kopururaino iristeko. Urrengo bi orduetan zuekin bat egiteko asmotan hemen, bigarren kafea, naiz irratian zarete egunon, ongi etorri.
Begiak itxi ditut eta hasi naiz pentsatzen, espaldi hartu zitzaidala bizitzaz gozatzen. Ez zaudenetik zaila da aurrera egitea, pentsamentuen paisaia oroitzapenez jantzea. Goizero esnatu eta ondoan ez izatea, utzitako utxunean berriro betetzea. Ba, horrela abiatuko dugu gaurkoa, aurreratu dizuegu, gaur saio amaitu horretik Esti Marquezekin tartetxo bat aritzeko aukera izango dugula, ondoan ez izatea, kantu honetan esan ezin, edo Janire Arantzaberekin aritu dela, eta, bueno, prozesua nolako izan den konta diezagun, eta Janire? Dena zen ezberdin, saiatu nintzen luzaroan, ondo joan zein, ez zaudenetik zaila da aurrera egitea, pentsamentuen paisaia oroitzapenez jantzea. Eta guk egunero bezala badugu zuekin, oiena, pentsa, egunero bezala esaten dut, egunero, maite dutei bide egiteko. Eta esaten dudan bakoitzean, datorkit burura, egunero bezala, gehiagi pintatzen da, arpe, Kentzazpiren abesti hori. Eta noiz baita izan da zure maite duta? Ez da hit, Bueno, akaso gaur badut maite duta. Beste baterako gordeko dut. Beira, haukazu jaur. Nire memorian. Baina bai, maite duten tarteari egin behar diogu nolabait leku, hemen gure txatean ere baten bate irakurri dugu, a ber, mezu asko daude. Eta egunon, ostirala, astebukara polita dator, abainekane, ba, ze ondo. Bai, bueno, ondo, txukun, tamainan, astebukara potentea dator. Bai? Nire ez bintzat? Bai, kontatuko izutoren maite dutean, oiena. Beste abesti bat etorri zait burura. Bai, zein? Denbora da ez dugula hartzen kafetxorik. Eta egia da oiena kafea ez du hartzen, baina espaldi ezkara geratu. Hartu barko dugu. Lan girotik kanpo ezkara espaldi geratu. Bai, hartu barko dugu. Nik infusio bat hartuko. Hori da. Edo afalduko dugu bukaio bat. Bueno, edo... Juantxuko bukaio bat. Hori, arki, Urte Juantxun bukaio jango de. Bai, nik jandet, dola gutxi. No, zu donostiarra zara. Errexaua da. Bueno, hemen diote goiuri zer, egunon, bikote eharra, oixe, kategorikoa, etxeako mukoa, laroiko amarkadako erdiguneko bikote jator eta majoa. Oixe. Da honeko, urrai azpiko onduaren mugukoa. Bai, nik asteburu hontan dauzkat 2 ospakizun 40 urtekoak inigo. Ai, ze gauza, ja, gainera, nahi gabe, Olaxe, borobil. denbora guztian ageri da hor airean 40 urten giroa, kintoen afaria ja prestatzen ari dira, nila WhatsApp taldean banago beste 200 lagunekin, gero, 40 urten krisia. Hori ez. Baina hori ere ipatzen dute, Bueno, batzuk esate dute, bai. bakizuz zeinek daukan ikaragarrizko amorrua, krisien edo 40 urteko krisien, ez dakit, finkatze horrekin edo gartxotun zainek. Bai. Jo, binguatzen ez da izenek ateazun gaia, eta amorru batean ikusi nun gartxotun zain, eta egia da, nahiko ados nagola gartxotekin egero, gartxot bada, nola esan, gartxot da tipo bat nahiko maximalista, ez? Iritzi bat harrapatzen badu da. Gogoan dut egun hartan norbaitek 40ko krisia edo 30ko da. Oi, aserratu gintzen. Eta egia esan, beraekin ados nago, 40ko krisia eta 30ko krisia eta pixkate tonto duta biltzen. Bai, guztiz. Bai. Horren krisian biziko gea beti. Hola, estima gea. Bueno, krisian bizi gea. Bueno, bai, baino... Gure belaunaldia krisian bizi gara zoritxarrez aspaldi. Baina, bueno, Baina gauza honak ere badaude. Bai, badaude gauza honak. Eta maite ditugunak. Horregatiko janari, maite duta eskatuko diot. Gatxi, estruktura jarrain dezu. Uste zenuen eskapatuko zinela. Bai, baina ez. Bueno, zinemalia bukatutan berriz ere hola ikasturtean sartu naiz, eta bueno, ni irakasle lanetan naitzen naiz, euskera irakasle. Eta talde berri bat egokitu zait aurten 0 mailakoa. Eta oso politia iruditzen zait, eta maite dut, jendearen interes hori, ez, gure hizkuntza ikastekoa, kasu hontan, talde hontan gainera jende asko daukat, ez da namengoa. Gehienak, bai, kanpoan jaiotakoak, eta esango nuke iaia bizitza osoa kanpoan emandakoak, eta ona etorritakoak direla, eta maite dut, ez, olako jendeak askotan ze interesa duen gure hizkuntza ikasteko, zoritxarrez, ez dut maite, hemengo askok,
duten interes eza, ez? Eta horrek bena izugarri ematen dit, eta gero ere, ni Donostian bizi naiz, eta Donostian merkatari gune askotan, edo, denda askotan sentitzen dut azken aldian euskararekiko ez dagoela inongo jarrera baikorrik, ez da kaixo esatekoa ere, eta horrek, asko mintzen nau, askotan egia da kasu hontan kanpoko jendea izaten dela, baina ez beti, hemengo jende askok ez du interesik euki inoiz, eta ez du izango gaur egun, baina batzu ez interes politia agertzen duten, eta beste batzu ez gutxi, horko kontraesan hori zaila iten zait, baina nire ikaslei eskertuko diet, eta saiatuko gea interes hori manten dezaten urrengo urtetan ere, baina eskerrik asko beraiei, eta jarrai dezagun euskara zabaltzen. Zure maite dutarekin lotuko dut nik nire, Oiana, hasiko dut hizkuntzatik behintzat, ze hemen hartzen gabiltzan azukre hau, frantzesez dago. Baina hemen erosia alda. Euskal Herrian erositakoa da. Saran erositakoa. Bai, eta azukre potea erosi genuen gure lankide lagun eta txontako kide den, Imanol González Gurrutxagaren azken film laburra grabatzen genbiltzala, bidean grabatzen ari ginela, saran ginen grabatzen, eta antxe supermerkatu batera joan behar izan genuen catering erostea, produkzioko kidek, uste eta harri ira eta esan ezineko bateria jolea, hemen dena familien egiten dugu, antzegoen produkzioan laguntzen, eta bera bialdu genuen erostera, ez? Eta honek gogorarazten digu Euskal Herrian egonda ere, hizkuntza batek edo besteak zapaltzen zaituela, baina azukra berabiltzen dugu, aprobetxatu egin behar da, noski, sobratu egin zen, eta aprobetxatu egiten dugu, eta honek gogorarazi dit gaur, nunbait, badirudi, hilabetetako muntaia lanaren ostean, hemen etxe hontan gaudenok... Ikusiko dugula? Ikusteko aukera izango dugula. Bai. Hori aurreratu zigun atzo Goiuri WhatsAppetik. Konfirma dezakegu hori, Manol? Erdizka oso garri esan. Ikarrezko gogoa daukate film hori ikusteko, rodaje guztian honintzen, prozesu guztia ezagutu dut, ez? Eta gero, Imanol entzuten dugu hor, planu hau ez dakize, bestean oseke telefonoz, muntatzaia Bartzelonan, eta bestea Euskalonun, eta kolorista, eta, ez dakit, uste nuen ere maite duta zela, gaur ikusiko genuela, baina sasi maite dutean utzi du Imanolek bapatean, ez? Ez, nik uste dut, lortuko du. Hemen bi ordu barru, bai, ez esango izula. Bai, 2 ordutan bukatuta gongo da, Imanol. Hor dadil, burrukan, ez dago gure esku erabat, ez dago erabat gure esku, baina, behintzat ez dakit, sasi muntaien bat, edo horrelago zerbait ere, erakutsi beharko liguke. Hori baietze dio. Vale, zerbait behintzat ikusteko moduan izango gara, ados. Gure urrengo gonbidatuak, hemen zerbait gaizki daukat, segundu bat, gure urrengo gonbidatuak oraintxe. Ez guztia, ohartu atzara noiz bai. Horren bai, esaten ari nintzen Oiana gure urrengo gonbidatuak akaso ez dakiela, baina bigarren kafetik behin pasata, batzutan maite dut askatzen dugu. Baina behin baino gehiagotan iritsita ona, maite duta ala beharrezkoa da. Eta, Ander Bolibar aurkeztuko dizuegu, segituan, baina lehenago galetuko diogu, zein den bere maite duta. Egunon, Ander? Egunon. Zein da zure maite duta? Begira, asteburu honetan, autolozen esatea pixkat horrela da, baina asteburu honetan Bergaran, herrian, dago txontxongillo mostra. Ui, barkatu, Iana, bai. Bai, agendan enik aipatuko ditut, dauden emanaldia, baina aprotxa, Ander. Bi urtetik behin egiten da, eta asteburu osoan, ez? Gaurtik, ostiraletik igandera, dozena bat emanaldi izango dira, eta asko maite duan asteburu da, 2 urtetik behin danez, gehiago... Tolosarrak txotxongillo zaleak gara, Topik Tolosako nazioarteko museo eta espazio zoragarri bat daukagu, baina txotxongilloa bada unibertsala, bada transfronterizoa, eta noski Euskal Herri barruan dauzkagun txotxongilloen aldeko mugimenduekin beti tope. Uste dut 2 aste barru, Irunen izango den Euskal Txotxongillo gileen topaketaren inguruan ere hariko garela, eta beraz ongi etorria da, gora Bergara, eta Bergaran txotxongilloaren gatik egiten duten guztiare. Brindis bat zuri begira, herriko plazetan barrena galduta, udako gau luzetako. Galdera batutu zaigu Oiana, eta da euskarazko albisteak noiztik diren albiste. Zer diote zenbakiek gutaz? Nork egindu gaurko euskal zinema egintzara ekarri gaituen bidea? Zer dira paradisu fiskalek? Eta kontzertu ekonomikoa? Edo nor da Ulises, Safo, Salvador, Foucault, Mariasun Landa,
edo Bell Hooks. Pentsamenduan guztien gainetik egango. Galdera gehiagitxo agian ez da biona. Bai. Ba, erantzunak bezain beste. Planteatu ditugun horien guztien azalpenak eskaintzen dizkigulako ikusgelak. Bideo pedagogikoak, euskaraz eta libreak. 3 ardatz horietan oinarrituta hainbat eragile nagusik jarduten dute lanean. Euskal Wikilarien kultura elkarteak jakituria jartzen du, 3 Damatxeko iztetxeak forma ematen dio, eta Eusko Jaurlaritzako kultura eta hizkuntza politika saiak xoxa jartzen ditu. Azalpen bideoen proiektua da ikusgela, baina gaur azalpenak aurrez aurre emango dizkigu Ander Bolibarrek, dagoeneko badakigu zer maite duen, baina kontatu beharko digu zertan diren. Tira, Ander, ongi etorri orain bai, orkestuta eta entzuleak kokatuta bigarren kafera. Lehenengo bideoa duela 2 urte elkarbanatu zenuten, baina aurretik duela 4 bideosari irabazi zenuten. Hemen sukaldelan luzea dago, proiektua badago nolabait heldutasun batera heltzen, baina iragan bat ere badago hor, ezta? Bai, hori, 2020an edo buratu zitzaigun proiektu hau, eta pasaia 4 urte, 2 martxan dagoela, eta datorren astean zabalduko dugu gure 100. bideoa. Beraz, 2 urte hauek nahiko emankorrak izan dira, eta aurreko, indala 2 aste abiatu genuen gure 3. denboraldia, ez? Eta denboraldi honetan, asmoa daukagu, aste arte eta ostegunero bideo bat ateratzeko, eta ostiral askotan ere, 3. bat, beraz, aste gehienetan 3 bideo ateako ditugu, eta, bada martxa. 100. bideorako ospakizun bat dago prest? Este bete daukagu prestatzeko. Bega, zerbait egiteko. Goiuri segituan iritsiko da, oso festazalea gara hemen. Tita baten jarriko gara, bai, ez da asko behar, igual, untaizo bat egitea. Esterik ez, baina. Bai, gero, egunean behin ere kolaboratzen dugu, eta bertan bideotako galderak ateatzen dira. Orduan, igual 3 aste barru bertako babesleak izango gara aste horretan, eta ara, ze ona. Aprobetxatu igual, ez? Aste horretan galderak pixkate igual zaiagoak sartzeko. Horre bada pedagogia, ez da, modu erakargarrian egiteko gogo bat, desio bat, eta horretarako esango dugu narratiba berrietara edo egokitzen den lenguaia edo erabiltzen duzuela, ez? Entzun dugu Txil Mafiaren aipamena, Daniel Pascual aurkezelanetan, estetika zaindua, ardatz orori edo erreparatzen diozu, ez? Bai, saiatzen gara, sail bakoitzak edo bilduma bakoitzak bere estiloa edukitzen, orduan, euskal kulturari dagokiona adibidez, animazioa da, baina orain, Danielekin abiatu dugun historia sail hori adibidez, humore gehiago dauka, edo irreverenteagoa da, edo ironia gehiago dauka, eta iruditzen zaigu, azkenean bildumaka funtzionatzen dugunez, bilduma bakoitzak bere bilakaera edo bere publikoa izan dezakeela, eta saiatzen gara, bai Wikipediak bultzatzen du proiektua, beraz, entziklopedian ere badaude bideo hauek, eta izan behar dira zehatzak eta gauzak ondo begiratuta, irakasleekin kontrastatuta, baina ere nahi dugu, ikasgelatik kanpo ere ikusteko moduko materiala izatea, eta pixka bat mito batzuk apurtzea, eta egitea materiala gustora ikusiko dena, eta hortan saiatzen gara. Hizkuntza normalizazio ikuspegitik ere askotan aipatzen da, ez? Hizkuntza batek behar duela presentzia esparru orotan, eta hor askotan egokitzen zaigu euskaldunoi, kanpora begira ere egotea. Wikipedia sortu eta Wikipedia euskaraz sortzen dugu, eta Wikipedian dagoen artikulu kopuruari begira, gure osasuna oso ona da, egiten ditu abestiak euskeraz, egiten ditugu pelikulak euskeraz, baina bideoen sorreran, akaso badago zerbait originaletik, ez da, inerresa hizkuntza askotan horrelako lan pedagogikoak topatzea, mimo honekin horrelako lan prozesu baten ondoriez egitea, ez? Hor, ez da egitea itzindariak garen, baina behintzat bada produktu bat nahiko gure eta nahiko berezi sentiarazi gaitzakena, ez, Ander? Bai, horre batzutan gure lehenengo burutazioa zen, gazteleraz Crash Course dago, ingelesez Khan Academy tal, daude 1000 plataforma sarean azalpen bideoenak, euskeraz ez egoen hola artikulatua, daude proiektuak, eta beti egon izan dira, baina hola artikulatu bat ez egoen, eta esaten genuen, euskeraz hori falta da, baina
euskaraz ez izatea gure balio erantzi bakarra euskaraz dela, ez izatea benetan material ona, librea, eta adibidez libreak, proiektu gehienak ez dira, hau da materiala ez, Creative Commonsen eta Wikipedian jartzeko modukoak, gainontzeko hizkuntzetan oso arraroa da hori aurkitzea, baina horrez gain nahi genuen bideo benetan onak edo guk egin ditzakegun onenak egitea bintzat, ez, betiago zer hobetu. Eta horra dibez, filosofiako bideotan, ez, bai EHUko, bai Agora filosofia elkarteko jendeekin eta lankietan, eta bertako jende batek esan digu, baitu, Foucault bideo onena ikusi duana da euskarazkoa, ez? Eta baitu azpitituluak ingelesez eta gaztelaniaz, eta jendeare horra heltzen da, eta horri igual, mito batzuk apurtu ditzakegu, benetan, ez da egit ingeles iztun bat heltzen bada bideo horretara, eta esaten badu, ostras, ze bideo ona, ez? Eta hori da gure saiakera, ez da erreza lortzea, ezin gara lehiatu, gure lehentasuna ere bada gehiago euskal komunitateei begiratzea, baina, bueno, saiatzen gara, azpititulatzen bideo gehienak, euskal kulturakoak adibidez, argi dago, beste inork ez ditu egin horrelako bideoak, orduan, euskararen prentsa edo euskarazko prentsaren edo euskal zinemaren historia guk ez badugu kontatzen, ez du beste inor kontatuko formatu horretan, eta gainera sail horretan bereziki bermatu dugu bideo guztiak edukitzea gaztelaniaz eta ingelesezko azpitituluak, eta ja badaude iruzkin batzuk ez, jendarenak esaten eskarrik asko azpititulatzuagatik, interesgarria tal, eta irutzen zaigu, hor ere badagoela beste aukebra bat. Ez da datu hau zuzena da, baina orain aipatu duzula euskal kultura, eta bideorik ikusiena Bernard Etxepare eta 16. mendeko literaturarena da? Bai. Marka da, Bai, oso gertu dago Platon filosofoarekin, bi horiek uste dugu, susmoa daukagu, hezkuntza arautuan asko erabiltzen direla, edo behar handia zegoela do, baina bai, astero Platon adibidez, ikasturte hasieran ematen da, orduan, azkenengo 2 astetan, YouTubeko bizitetan Platonena, astero, 100-200 bizita baditu. Eta orduan 7.000-ra, edo ja helduko zen, eta Bernard Etxeparena horrari da. Horrek dira danak YouTubeko ikustaldiak. Guk berez YouTubeen jartzen ditugu bideoak, euskarazko Wikipedian, Euskal Wikilarien elkartearen proiektua delako, Wikipediako bizitak ez dira zenbatzen erreprodukzioenak, bai bizita horri alta zenbat jende sartu den, eta gero TikToken gaude, Instagramen gaude, Mastodonen, Peertube, Twitter, Facebook, orduan, sare sozial guztien bizitak zenbatzen hasiko bagina. Gure helburua ez da bizitak lortzea, ez da monetizatzea, ez da ezer, da gehiago utxun hori sortzea, eta egiten duguna norbaitentzat interesgarri izatea, baina bai. Hezkuntza arautu aipatu duzu, gertatuko zitzaizuen irakasleen bat hurbildu eta esatea, aizue, gora zuek behondi izuela, ikaragarrizko ekarpena dau eta ez hitzaile bezala material hauek altxorra dira, ez? Bai, gu saiatu gara beste proiektu askoren antzera zuzenean ikasleen gana joaten, ez? Eta esaten, behitu hau daukazuen material hau, azterketa bezperan errepasatzeko edo interesa baldin baukazue, eta eskolatik kanpo ere, interesa duen erorentzat. Baina egia, gerturatu zaigun jende gehiena, ikusgela.eus webguneko kontaktuan idatzi digutenak, gehienak irakasleak izan direla eskerrak ematen, Agora elkartea adibidez, filosofiako irakasleen elkartea da, eta eurekin egite ditugu materialak, eta eurak jende pila batek idatzi izan digu, edo gerturatu da eskerrak ematen, eta bada sintoma bat, beharrezkoa zela edo jarraitzen duela izaten, material honen sorkuntzak edo horrelako proiektuenak, bai. Hor, ala ere, momentu honetan akaso gertatzen ari da, ez? Zuen feedback hori, zuen iritzi horiek gehiago iristen ari direla irakasleen edo zitzaien eskutik, baina akaso hemendik urte batzutara gertatuko da, ez? Norbait hurbiltzea, norbait kontatzea, niri bizitza aldatu zidan, bideonek eta piztu zidan filosofiagatiko edo literaturagatik edo auskalo zergatiko ikaragarrizko interesa, eta orduan akaso ikasleen edo konsumitzaile finalen feedback hori beranduago iritsiko dela, ez? Ez dakit hori gertatuko den. Horrelako bat gertatzen bada, merezi izan du guztia. Baldin badago ikasleen bat entzuten, gezurra izan da ere, gertu egin bezala, ez? Esateko hori, eta horrekin ja, adibidez gure lehen bideoak izan ziren Hannah Arendt eta Simone de Beauvoirrenak, lehen aldiz kurrikuluan sartu ziren, eta etara genituen selektibitatea, baino ez bete lehenago, eta justo sartu zituzten urte horretan selektibitatean,
Eta bate baino gehiago gainditu zuen Horri esker, bideoi ez? esker. Horren bila ibili ginen, ez? Nork esate zigun horregatik gainditu, ez genuen aurkitu pertsona hori. Bueno, nahi dugu pentsatu horrela izan zela. Euskal Herria mesedez, hau izan zen duela 2 urte? Bai. Duela 2 urte selektibidadeko azterketa egin eta Hannah Arendt eta Simone de Beauvoiren bideoiek ikusita gainditu zenutenok, mesedez, idatzi edo ikusgelara bigarren kafera, baino jarri gurekin harremanetan, Ander Bolivar eta lantalde guztiari bere biziko poza emango diezuelako. Ander, lehen aurreratu diguzu, erronketako batzuk zein diren, baina tira, galdera egin nahi dizute erronken inguruan, helburuen inguruan, astero bideo kopuru konkretu bat publikatzea, esparru berri batzutara iristea zein dira oraintxe, erronkak ikusgelarentzat. Atorren aztean 100. bideo baterako dugu, ditugu 7-8 bilduma martxan, gure erronka da aurten Gabonak arte, euskal kultura, historia eta erronka digitalekin aritzea, baina baita ere filosofiako beste 8 bideo ateratzea, literatura unibertsaleko beste 4, hori izango pixka bat Gabonak artekoa, eta 2025 hasierarako orain ari gara pixka bat pentsatzen eta hausnartzen eta agian letretako material asko daukagula, eta zientziaren divulgazioan ere sartu nahi digula, eta horari gara pixka bat, zientzia zer egin, pixka bat pentsatzen eta zail berriak diseinatzen pixka bat 2025-erako, orduan gure helburua da ezagutaraztea sortu dugun material hau, ja behin egun bideoko katalogo bat izan da, iruditzen zaigu beti horrelako lekuetara etorri, eskolekin ibili, gurasoekin, ikaslekin, eta pixka bat ezagutaraztea, daukagun material hau, sarean dagoela, musutruk, librean, eta eduki berria sortzea, baina beti ere benetako beharrei erantzuteko eta divulgazio lana egitea, humoretik, baina rigorearekin eta Divulgazio lan horretan elkarlana, lehen aipatu dugu Euskal Wikilarien kultura elkartearen jakituria edo nolabait baliatzen dela, baina jakintzan librean egiten duzuen lan horretan askotan pentsatzen dut kontrako elikaduraren emango dela, bideo hauen sorkuntzan eta gidoien osaketa honetan Wikipediako eduki horiek gerora aktualizatu, zuzendu, txukundu edo ere egiten direla, beraz nolabait bi aldetako harreman bat dagoela hor. Hori da, adibidez, Euskal Kulturako 10 bideo egin ditugu, 3 daude jasarean, eta azte artero ari gara bat ateatzen, eta hor ikusi genuen Euskal Kulturan gainean, adibidez Euskarazko sinema gintzan eta utxuna zegoela Wikipedian, eta egin dugu lehiaketa bat Wikipedian, eta 60 bat artikulu sortu dira, eta beste 200 bat edo osatu, azkenengo 2 asteetan, 20 bat voluntarioen bidez. Orduan elkarreman hori hor dago, Wikipedia aberazten dugu, horrek bideoetan eragina dauka, bideoek eragina daukate Wikipedian, eta horrela, azkenean Euskarazko webgune bizitatuena Euskarazko Wikipedia da, eta YouTubeen egiten dira gaur egun bilaketa gehienak, Googleen baino gehiago, orduan nahi dugu hor bietan behintzat Euskarazko materiala indartsu egotea. Aipatu dugu sarreran, bide bat egin duzuela dagoeneko, proiektu hau ez dela atzo jaio, eta badagoela dagoeneko, aurrekari sorta batetik eta elikatzen joan den proiektu sendo bat. Zein izan da zailtasun nagusien, Ander, urte hauetan, non topatu duzue, inoiz egon bada proiektuaren bideragarritasunarekin zalantza egiteko zailtasuna edo? Egia, proiektua bururatu zitzaigunean, egon garen jende guztiak esan digula pertinentea zela eta beharra zegoela, hori bazen seinale bat, funtzionatu zezakela. Gure kezkak gehiago izaten dira gidoi bat egitean, zer sartu, zer ez, irakasle batzuek, esaten diegu, laburtu gai hau 2 horrietan 6-7 minutuko bideo bat egiteko. Eta beti tortzen dira, 20 horri alderekin, bideoa da. Eta gero, zailtasuna edo daukagun erronka hori izaten da, behin bideo bat eginda, lehen aipatu zuen film laburra da, behin bideo bat eginda, gero ezin dala editatu edo ezin dala igo askotan, Wikipedian kasuan baina beste plataforma askotan, orduan, pixka bat beti gidoia bukatzen dugunean, errepasatu, mesedez, eta behin argitatu eta beti tortzen da irakasle bat, nik hau beste horrela, beste modu... Nabardura bat egin nahiko nuke hemen, ez da? Nabardura bat, eta hori nahiko mingarri esaten da.
Orduan saiatzen gara benetan zuzenketak eta pixka bat gure erronka hor egoten da, ez? Bideoa benetan, eta adibidez azkenengo saia aurkeztu duguna historiakoa, nik hor, izan da, ia 2 urte formatua diseinatzen, pentsatzen, nola egin, hasi ginen, hor 3 amatxo ekoiztetxeekin egiten dugu zuzenean lan, bilduma hau, lanpetuta zeuden, da bilduma hau bira ekoiztetxeekin egin dugu, literatura unibertsalekoa Aranburu Filmsekin, hiru ekoiztetxe implikatu ditugu proiektuan, eta historiako hau birarekin egin genuenean, nik banuen kezka hori, historia da, gauza serioa da, norbait etortzen zaigun, esaten hau ez da zehatza, hau askotan iruzkin, eta gira, 2 bideo atera ditugula, Neolitoa eta Frantziako iraultza, eta, oraingo zorio mezuak besterik ez, orduan, lasaitu nahu pixkat, torrikoa norbait, esaten datu horiz dela horrela, edo zerbait, baina, saiatzen gara. Irakasleek beti begiratzen dituzte gidoiak, proposamenak egin, bigarren irakasle batek ere, eta, saiatzen gara pixkat berme hori izaten. Beti dago, begirada bat, ziurrenik 10 historialari elkartuko bainitu zalantza horren inguruan ere 10ak elirateke ados jarriko, ez beraz. Nolabait, norbere zama ere arindu behar da. Lana gogoz egiten duzue, lana seriedadez egiten duzue, profesionalekin eta jakitunekin, beti egongo da, ez, nabardura bat gehitu nahi duenik, baina uste dut, helburua bai dela, ez garbi, hasieratik, ideiak garbi daude, hau kontrastatuta dago, elkarlan badago, eta gero, nabardurat iristen bada, akaso onartu behar da, iritzi baten moduan, ez? Bai, eta gainera 6-7 minutuko bideoak ere, ikusten baitugu, lehena aipatu zuego eta 40ko krisian, adin horretan ari garenok, ikusten badugu arratsalde baten, baitu zerbait ikasi dugu, ez? Eta ikasle batek ikusten badu klase barruan, da ere gai bati sarrera emateko, eta gero irakasleak nabardura horre guztiak egingo ditu, sakontasunak ez da ordu beteko bideoa, ezin gara heldu gauza guztietara, baina, azkenean formatua hori da, eta uste dut ematen duela behintzat zerbait ikasteko eta ulertzeko eta Ander Bolivar ikusgela proiektuaren inguruan ari gara nolabait, azken urtetan sortu dituzten bideo, eduki eta nolabait divulgazio produktu guztiaben inguruan. Agurtu ere egin behar du Ander Bolivar, zoriondu egin beharko du, bai egiten duten lanagatik, baina baita 100. bideori badatorlako eta nolabait beti delako, ez? Mugarritxo bat, ospakizunerako aitzaki, gero esango diguzue, kontatuko diguzue, hemendik 3 astetara, egunean behinekin kointzidituz edo nola, baina ospakizun hori gertatzen den momentuan ere, kasu egin, zitu esango gonbida gaitzazu, baina behintzat, kasu egin, guk ere, azpimarra horri jar dezagun, eta ospa dezagun nolabait uinetan, hau gertatzen ari da, eta behon deiela. Eskerrik asko, Ander, eta harremanetan izango gara. Zuei. Ni esker. Goizeko 10:45 minutu, berak badaki eta ikusgelari esker asko gehiago ere badakite. Bagoaz aurrera mentxe, bigarren kafean, naiz irratian. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Eta aurrera egiteko gaur ere bagoaz, urruti bagoaz Norvegiako mendebaldeko kostara. Oslotik ipar lurmuturrena piraguaz iristen saiatzen ari den Iker Sansinenearen bitakoraren bigarren atala aurkeztuko dizugu. Bikin Bazkaiak proiektuaren baitan, antxe dabil Euskal Herrian bikingoak izan genituela eta eurek utzi zuten aztarna askotan kontatu dizuegu.
Eta bestela, topatu, Bikingoak eta Juan Ignacio Artxoaga, bigarren kafea, bilatzaileetan eta segituan agertuko zaizue Ana arekin egindako, lan antropologiko eder hori, baina Iker Sansineneak horixe bilatu du, Bikingoen moduan, haizea eta giza indarra baliatuta, bide hori egitea. Bide luzea da, eta bidearen geldialditxo batzutan, helarazi dizkigu, bere hausnarketak eta haren bitakoraren, bigarren atal hau entzuten utziko zaituzte hurrengo minutuetan. Atzoko etapa, etaparik politxena esango nuke, bai eguraldiateki, Oskar Bitzegoen eguraldiona, haizea lagun, haizea popatik nuen, eta bai, atzokoan, 25-26 kilometro ere aurreratzea lortu nituen. Herria baino hiri bat pasan nuen, Enbos hiria, kanal batetik sartu nintzen, oso politxa, bertan gelditu, erosketa batzuk egin dituen. Besteak beste, nire premia zan sukaldatzeko bi sistema ekarri ditut, polivalentzia eukitzeko, hain justu, batetik gas kartutxo txikiekin darabilen hornillo bat, mendian askok eta entzin duguna, eta bestetik ere trangia moduko alkohol kemadore bat. Baina, ze gertatzen da Norvegian antza, eta hau ere lehenago galdetu nuen, badazpada. Guk nun nahi erosi dezakegun alkohol de kemar hori, hemen ez dutela saltzen. Eta zein da zergatia, harrigarria balin bada ere, ez dute 96 grautako alkohola saltzen, bera izatute, bestela, nola baita ezakit nahastura bat egingo dute, baina edaten omen dutelako. Orduan, klaro, alkohol hori lortzea zaila nuen, eta, azetona erosi nuen, eta hori bai, xerra potente batzuk ere erosi nituen. Urrengo egunari begira, gaurko egunari begira, eta ikusita gaur izan daitekela egun konprometituena, zeharkaldi egun, daramazkidan egun hauetan behintzat, zeharkatu behar ditut ia 14 kilometro itxas zabalean ia, ez? Eta haizea nahiko fuertea da ipar haizea. Laguntzen dit, baino jakitun naiz nire norabidea gutxi gora bera ekialdetik mendebaldera izan da, eta iparretik haize izan da, hau da, elkartzuk nire trajektoriari, zuzentasuneo norabide hori bere horretan eramateko zaila izango dudala, eta orain nagoen lekutik iriaren eskumako aldeko kala batzuratik beste Osloko baiaren bukaerako mendebaldeko ertzera edo kostaldera, jorten aldera, zeharkatzeko, jakitu naiz deriba handi bat izango duela. Hau da, hasi eta haizeak piraguan deitzen digu errekaren alde batetik bestera, joaten garenean, errekaren korrontea erabiliz, ez, antzeko erraldoi bat egingo nukela, ez, 12 kilometro zuzenean izan barko balira, oraingoan, igual, 16 edo egin barko nituzkela, ez? Haizearen indarraren laguntzarekin eta baita ere inkorrioarekin, ez? Hau da, erderaz esaten den bezala, si no puedes con el enemigo únete a él, ez? Hemen naturaren indarra lagun izan barrezu, kontra ezin zaio egin, ez? Eta, honetan nik aspaldi nabigatu dudanean eta baita ere belauntziz, jabetzen zara horrelako aktibidadeak planifikatzen dituzunean, naiztazuk gauza asko planifikatu, beti ere haizeak markatzen dizula asko
agenda edo tempoak haizeak markatzen dizkizula, ez? Alde haizea duzunean, zoragarri, baino kontra duzunean, askotan, niri gertatu zait, belauntziarekin, 3-4 egun leku batean geldi itxaron behar izatea, ezin izan zulako, ezin duzulako, zuk uste zenuen zeharkaldi hori egin, ez? Eta, bueno, horrela daude gauzak, pozik nago, uste baino gutxiago ari naiz aurreratzen, egia da, baino esan bezala meteoak ez dituzten ari, eta hori, gaur pesatzen ez jorten aldea pasatzea, eta gaurko sorpresa politia dakat, gaur lagun bat, bertan bidaiatzen ari den donostiar lagun bat, aspaldi elkar ezagutzen geran lagun bat, Iker ere deitzen dena, nerekin bat egingo du, piraua bat lortu omen du, nik ere lagundu diot pixkat, eta, jortenen ez bada, Akstratan edo Saltop inguruan, hau da, Osloko irteerako, eskumako edo mendebaldeko kosta hori, hor bat egingo dugu, eta saiatuko gera elkarrekin behintzat Tonsberg hiriaren itxas kanpokaldean edo nunbait akanpatzen, horre uarte txiki asko daude, mapan ikusten den bezala, eta gaurko haize eta itxas kondizioak ikusita, iruditzen zait leku atsegin izango dela lo egiteko eta nabigatzeko. Uarte guzti horiek azkenean korrontei baino olatu eta haizeari oztopo egingo diotelako eta guretzat lagungarri. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Goizeko 10:40 minutu izango dira segituan, hementxe zuzenean naiz irratian, Goiuri ez eizarandi iritsi da gure laborategira. Lasi, Goiuri, lasi, gaur kaixo esan nahi duzu. Egunon, Egunon. Ondo? Kezkauta da, bilemen jendea, nun dago Goiuri? Dantza ikasten. Hoxe. Ordu bezakar bat
dut asko behar, askatasun printza bat, negar malkoei ere etekinen bat, atera behar aldiegu, zulo berean jauzi izanak ez du. Eta bide batez laiztera azken ordukoari helduko diogu, baina sententzia historikoare iritsi da etxe honetan eta saio honetan bereziki kezkatzen gaituen gai baten inguruan Europar Batasuneko justizia auzitegiak baieztatu du. Maroko eta Mendebaldeko Sahararen arteko akordio komertzialak ilegalak direla. Egunak zeramatzaten, gaiaren inguruan dihardutenek notizia honen zai eta gaurkoa historikotzat jo dute Saharar herriaren eskubideen alde diharduten elkarte eta aktivista oroke informazio gehiago erakasi izango dugun entzear eta batez ere datozen egunetan, datorren astean, honek zer suposatzen duen ere azaltzen saiatuko gara, badakizue, beti ere Saharar herriari begirare aritzen garela, eta gaur, egunean zehar, goizean zehar agertu berri den notizia honetan ere azpimarra egin nahi genuen. Notizia on gehiago, Izaki Gardenakek disko berria dakarrela, atzo bertan Orube aurrerapen kantu hau kaleratu zuten, Durangoko azokan izango den, ez dugu itzulera esango, ze beste talde batzuek ez bezala, Izaki Gardenak besterik gabe jotzeari utzi zion talde bada, eta berriz ere jotzen ari dena, bitartean Pasadena eta Libe bezalako proiektuetan izan dira kide guzti hauek, eta badakarte lan berria, eta poza handia eman digu Izaki Gardenak zalere bagarelako. Behintzat badaukagu bagoaz osatzen zerrenda Durangoko azokarako, horrekoan aipatu genuen, Zetakek ez du disko aterako Durangoko azokarako ez da, gero mitoaroa dauka urtarrilean, ez genuen aurre ikusten eta esate genuen, ez dauka disko berria. Gatibuk ez du disko berria aterako agur esatera balin badoa. Berdin esne beltzarekin, eta esaten genuen, zein izango da horrela berrikuntzetan, ez dakit, gure talde gustoko hoietan, zeinek edukiko du disko berria, zein gustara joango gara, zein arituko da sinatzen, zein arituko da argazkiak ateratzen zaleekin, eta bida, zerrendarako beste bat. Beste bat. Kentzazpik agian, esaten dute hemen txatean. Kentzazpik disko berria Durangoko azokarako? Bai? Ez dakit, ba? Nik ere ez dakit, egia esan? Akaso sinfonikoren bat, zerbait? Ez dut uste, ez. Agian, sekretua da eta pertsona honek daki bakarrik eta hemen kontatu dugu primizian? Bai, eta postal kolekzionistak igual, dio Gorkak. Hori ezin da inoiz jakin, ez da? Gorka, ezin dizut bai ez datu, baina bastante gertu dago. Bai, esango nuke izan daitekela, bai. Ez zabiltza... Gertu dago diskoa, gertu dago lan hori disko izatetik, gertu dago estresa, zer dago gertu? Egia esan... Durango ez dago gertu Tolosatik. Durango ez dago gertu, datei dagokionez gertu dago. 2 hilabete barruan izango gara montatzen. Justu gaur 2 hilabete, ze bostean hasiko da Durango, ez da? Bai. Abenduaren bostean. Gaur egongo gara, Julen Goikoetxeari beste zauri bat egiten aurpegian. Ez, mesedez, jazta. Muntaia, aurten, lan arriskuen arduraduna bertan izango dugu, ze bestela? Sindikatuak bestela. Bai. Baina, gaur izango gara Durangon, gaurko egunez, hilabete barru izango gara Durangon Muntaia lanetan. Gorka, ze diska izango diren bertan? Ez dakigu baino. Orduan jakingo dugu. Baina uste dut postal kolekzionistaken lan berri bat izango dela Durangoko azokan. Hori, ez dago nire esku, erabat, baina uste dut baiet Gorka. Bagoaz azken ordukoaren bila estudio zentraletara Zaloa Badiola lankide antxe dugu eta Zaloa egunon.
Egunon, Asensio, egunon entzuleak, Realearenako istiluengatik atxilotutako Anderletzeko 5 ultretako bat aske geratu da. Realearena estadioan, Reale Anderletz partidan joan den ostegunean atzo arratsaldean izandako istiluekin lotura zuelakoan, Belgikako taldearen 5 ultra atxilotu zituen ertzainak. Biharamunean horietako bat aske geratu da, segurtasun sailak gaur jakinarazi duenez, gainerako laurak epailearen aurrean igarotzeko zain dira. Libre geratutakoari agintaritzaren kontrako atentatua egitea egotzi zioten, atxilo jarraitzen duten arrazoi beragatik atxilo hartutako beste batek eta desordena publikoengatik atxikitako beste 3 Realak gogor gaitzetsi du Anderletzeko ultrek talde zuri urdineko salei egindako erasoa eta UEFAri gertatutakoa aztertzeko bilera eskatu diola jakinarazi du bestalde. Elma Saiz ministroak baja malgua kontzeptua sartzeko egindako proposamenak errezeloak eragin ditu Sánchezen gobernuan, baita sindikatuetan ere. Elma Saiz Espainiako gizarte segurantza ministroa baja malgua deiturikoa sartzeko ideia zehazten saiatu da ostiral honetan, lan eta osasun ministroek biak sumarrekoak errezeloak agertu ostean. Ostegunean UGTek eta Komisiones Obrerasek estatu mailan kritikatu zuten planteamendu hori eta baita labek ere Euskal Herrian Maria Elena Eskuderoren kasuaren harira. Zaizek ostiral honetan Onda Zeron adierazi duenez, beste proposamenak ez du gizarte segurantzari dirua aurreztea bilatzen aldi baterako ezintasunean egindako gastu handiagatik, baizik eta eskubideak zabaltzea eta justizia sozialean aurrera egitea. Mikel Torres Eusko Jaurlaritzako bigarren lehendakari orde eta ekonomia lan eta enplegu sailburuak Radio Euskadin egin dioten elkarrizketan esan du laneko baja malgutzeko proposamenak aukera interesgarria izan daitekela beti ere segurtasun juridikoarekin egiten bada. Torresen iritziz, estatu mailako elkarrizketa mailan aztertu beharreko proposamena da, edozein kasutan segurtasun juridikoaren garrantzia azpimarratu du, langile batek bajan egoteko eskubidea izan dezaken mediku baten onespenarekin aldi berean, ontzat eman du ordu batzuk lan egiteko beren lanpostura itzuli nahi duten langileek horretarako aukera izatea, beti ere langilearen segurtasun juridikoa bernatuta baldin badago. Eta nazioartean Europar Batasuneko justizia auzitegiak behin betiko baliabetu ditu Europar Batasunaren eta Marokoko erresumaren arteko nekazaritza eta arrantza arloko merkataritza akordioak biak Mendebaldeko Saharako herriaren baimenik gabe egin zirela iritzita. Horrela, Europar Batasuneko justizia auzitegiak amaiera eman dio Marokorekiko arrantza akordioari eta haren protokoloari buruzko auziari. Kontseiluaren eta batzordearen errekurtsoak ezetsi baititu Europar Batasuneko auzitegi orokorraren 2021ko epaiarekin eta Tamara Kapeta abokatu nagusiaren ondorioekin bat etorriz. Ostiral honetan epaiaren arabera Sahararren baimenik ez dago eta fronte polisarioa solaskide privilegiatua da prozesuaren esparruan eta akordio horiek bere herriaren intereserako inpugnatzeko baldintzak betetzen ditu. Hauexek gaur goizekoak eta informazio gehiagorekin bueltatuko gara, eguerdiko 12etan informazioaren ariaren 2. edizioarekin. Holaxe zaloa badiola, eguerdiko 12etan izango dugu informazio gehiago, eskerrik asko, eta esandakoa, berri guztiak ere egunean zehar garatzen joateko aukera, naiz irratiaren informazio zerbitzuetan. Gu bagoaz, aurrera, hemen 2. kafean. Bai, entzutea? Musik eskaintzen ditu bi akorde doinu zatarau. Anjon Telleria, Tolosa, humoregilea. Zenbat esnatu ote gara bere ahotsarekin. Zenbatek dantzatu dugu bera eritzen den txarangaren batekin. Barre algara ederrak ere bota ditugu bere bakarrizketekin. Eta atxotitz asko ere birpasatu ditugu, bere beste kontuen artean, luze saioari esker. Asko da Anjonek egiten duena, baina guk gaurkoan batez ere, bere humoregile alderdia landuko dugu.
akaso sineste zina dirudi gaur egun, baina txikitan oso lotxatia omentzen. Hala ere, garai hartan egindako broma batek jendearengan sortutako barre algarek zeozer sentiarazi zioten, eta agian hori izan zen umoregile izateko lehen azitxoa. Idazteko ohitura aspaldirik izan du, eta Luis Zekaren Netflixeko dokumentala ikusi, eta hori egin nahi zuela argi ikusi omen zuen. Horrek ekarri zuen akaso 2021 Euskal Herriko txoko ia gehienak zeharkatu dituen Nekatutak lanaren estreinaldia. Donostiako Antzoki Zaharrean egindako azken emanaldia grabatuta edonork egun interneten eskuragarri duena. Hori ere, berrikuntza bat izan da. Orain gutxi, irailaren 27an, bere bigarren lana estreinatu zuen Gasteizko Jimmy zen. Eta asteburu honetan, Donostian izango da Ni izena duen lanarekin. Eta ziur barre algara andana sortuko duela ikusleengan. Egolatriari eginiko obra bat da. Eta berak dioenez, guztiz biluztuko da lan honetan. Zure baita, zure baita. Komiko baten biografian, elementu ezinbestekoa, jendaurrean egindako lehenbiziko txistearen oroitzapena dela dio, eta berak gogoan du. Baina benetan gogoratzen aldu momentura, 9 hilabeterekin izan zen. Gaurkoan horri buruz eta gaur bertan Donostian eskainiko duen lanari buruz hitz egingo dugu besteak beste. Baita sukaldaritzari buruz duen zaletasunari buruz ere. Ongi etorri bigarren kafera, Antxon Telleria. Kaixo, eskerrik asko. Egunon, gazte. Ze sarrera landua horrela, bai. Aizuzuk nun daukazu eguzki hoi? Ja, esan behar nun. Bueno. Nere maite dut ez hori izan bertzen Donostin sekulako eguzkia zeon. Hemen Tolosan ere azten ari da, Baina, ona iritsi eta triste. Triste dago. Eta ere, hobeto zaudete zuek, ni baino. Bueno! Marka da gero, Tolosar bat elkarrizketatzea Tolosatik egiten den irratsaio batean, eta bideo diez egin bar izatea. Baina okerragoa izan zen, Kiki Amonarrizek egin ziguna. Tolosan egon eta ona etorri beharrean Donostiako estudiotara joan zela. Eta antxe zegoen. Bai, Inigo eta Goiuri eta... Hostia! Tolosatik eta nola bat da? Egin zen, alperrikako bide egin zen Donostira arte. Bai. Baina, hemen paretik pasako zan ba, ez da, dozen arri bat aldiz, baina, Kiki Amonarriz. Bueno, alperrikako plazagite, Kikek ez du ez erriken nola alperrik. Hola, aprobetxatuz, pasatzen hango elkardendatik. Eman zigun barre batzuk egiteko aitzakia orduan, orain ere zurekin anekdota du errepikatzeko aukera, tira. Ba, ondo, edukia sortzen, etengabe. Antxon, lehenengo galdera nik egiten dut tarte honetan, eta gero normalean oianak hartzen du gidaritza, baina galdera inozua bezain garrantzitsua da guretzat. Bigarren kafea izena duen tarte honetan, kafe utxe izena duen sekzio honetan, kafe zalea zaren ala ez galdetu behar dizut. Ba naiz. Eta gustatzen zai gainera, kafe zale hoi gustatu berri zaibuken bezala, ez da, hori diote adituek. Kafea hutsa, azukreri gabe, makinakoa hartzen dugu hemen, Miramonen, ez da, finena ere ez da izango, baina gustatzen zait, kafea bai. Kafea gustoko duzu, komunean ondoren tartetxo bat egitea ere, bai. Hori beti, ez da? Zan dut batak beste dakar. Tarteko zigarrorik ez? Hori izan da beti kombinazioa edo binomioa, baina... Batek bestea dakar, baina Miramongo makinak bereziki dakar. Badu dozi hori ere. Zigarro beharri gabe, ja. Oso zorionez gertu daude, bai, kafe makina eta komuna, beraz. Norbaite pentsatuta kokatu zuen bertan, bai. Hori ba. Bueno, asingo naiz, ez serioagoekin, hasi beharko deuta. Antxon, lotxatia omentzinela txikitan. Hori horrela da? Bueno, hori askotan gertatzen zaigu, ez? Aktore munduan da bien jende asko esaten du hori. Bai? Nik izango nuke, lotxatia bana izela, oraindik ere. Gero ikasi dut Tolosar on bezala, eta zuri fama baitaukaguk, eta faltsu fama eta hori, disimulatzen, eta pixkat kasu bitxia izan daiteke zentzortan, lotxatia izan da ere, nola sentitzen nahi zen hain eroso adibidez jendaurrean, edo jendartean izkedan, eta baina lotxaren zentzumen hori ondo aktibauta. Zerbait egiten badut gaizki adibidez jendaurrean, nik ala nahi izan gabe, propio, pixka bat, babes hori jarri, eta komedia kortarako aukera ematen du.
Nik egiten badutan kasartzeat publikoki horrela nik ala nahi izan gabe, lotxatzen naiz oso fuerte, benetan, Orduan, hori oraindik ere badago nolabait, bizikleta, hori pixkat lotxaren da lotxagabetasunaren artekoa. Eta laudorioa nola daramazuan, Jon? Ze nik... Laudorioa ondo, laudorioa zora da. Laudorioa ondo, ordu netzara lotxatia. Ez, broma. Ez dut gehiegi, baten bat hasiko balitzait zerbait ona esaten, eskerrik asko eta bar, eta apreziatzen du noski, baina ez dut gehiegi hortik jarraitu nahi izaten ere, azpimarratu. Bai, benetan, segi hortan, ez. Eskerrik asko eta, venga, goazen beste zerbait dela. Barruan, gozatu bai, baina... Nik behin esan niongo Juriri lotxatian nintzela, benetan barrutik lotxatian nintzela, eta zuk egin duzun deskripzioaren oso antzekoa sentitzen dut, bai, moldatzen gara publikoki jendearekin eta hola, eta ia jakatu nindun, lotxaga beta. Behin ikusi dut lotxatuta. Ulertzen dute, Juriren erreakzioa ulertzen dut. Egiten dut saldu, Asensio. Egunero nago Asensiorekin, egunero, eta azkeneko 4 urtetan egunero, eta lehenago ere noiz behinka. Lotxatuta behin ikusi dut. Orduan, salbuespena izango zen hori. Eta zer dela eta jakin dezakegu edo? Ja, hori ere galetu nahi nuen igan, jo, no sondo. Nik ere ez dago garbi. Bai, esan ezin taldeko Janire. Gonbidatu eta esan genion Inigori, nola esan zineko partaidea den, bera ere, egon beharrean aurkezle lanetan elkarrizketatu modura egongo zela. Egin zidaten gauzat oso arraroa. Zenin egoen, hemen oraintxe nagoen bezala, saio hau gidatzen, Janire hor parean, eta egin behar nuen, saioa gidatu, eta nire burua entrevistatu zezatela utzi pera. Kortozirkuito batek. Eta hori, negon hor, enekila, ez galderak egin, ez galderak erantzun. Orduan kontua zen, deseroso zeundela. Ez baitzuen bera kontrolatzen egoera. Orduan ez dut sekula lotxatuta ikusi. Bueno, ez gara hemen lotxa zitze egitera etorri, ze Antion Telleriak lotxa ere, dauke erlatiboa, esango dugu lotxati erlatiboak garela. Eta lotxa eta egoa nolabait, itzuli purdika jarriko ditu gaur bertan, oiana. Eta lehen esan dut, zuk aipatu duzula noiz bait, hori ez, umoregile batek edo gogoan duela bere bizitzan esan zuen lehen txistea edo nola sortu zuen lehen barre algara hori. Eta zuk gogoratzen omen duzu? Gero oso lotxarekin batera oso presente ironia ere, eta pixka bat hori idatzi nuen ironia hortatik, ematei segulako pereza, badirudi ja komiko guztiek, nik gogoan dut nola nire lehenbiziko atera aldi hura, eta alako momentu oso trascendentala, eta erabaki nuen, orduan izango nizela komiko, eta pixka bat horri barre egin nahian edo idatzi nuen webgunean hori sarrera txori. Bederatzi hilabete nituela nire lehenbiziko txistea, ez imaginatu. Ez, baina berez, gogoan, joera izan dudala eta gustatu izan zaidala jende horren horrela ateralditxoak bota eta batez ere jendeak ateraldi horiek ospatzen zitueneko momentua eta jendea barrez jartzearen sensazio hori eta hori gustatu izan zait, baina horrela 1988ko irailaren hori ez daugat, horrela apuntatuta ez daugat ez. Eta idazteko zaletasuna betidanik izan duzu? Edo azken urteetan behintzat bada zerbait hor, gustatu egin zaizuna? Beti izan dut horrela hizkuntzarako, letretarako joera, oro har, eta idazteko eta erriztasun pixka bat ere bai akaso, eta LH bosgarren mailan adibidez irabazi nuen Uxola saria, hirugarren saria irabazi nuen, Bai. Prosan eta txingurri bat soldaduzkan izeneko lanari esker. Txingurri bat soldaduzkan. Jo, ze ona, Antion, begira, gauza asko egin ditezula, eta inbidia sentitu dezakedala, ez dakit milu ze aurkezten duzulako, edo aretoak betetzen dituzulako, edo filmien egon delako zure lana. Baina benetan inbidia Uxola sariaren gatik sentitzen dut. Aurkeztu izan zara? Noski aurkeztu. Baita ni ere. Noski, eta irakasle batek deskalifikatu egin ninduen. Idatzi nuelako, hau kontatu dut behin edo behin hemen, idatzi nuelako amodio historio bat, nik olentzero bakarrik ikusten nuen, eta olentzero hori emazte bat oparitu nion historio batean, ze garai hartan gure eskolan ez ziguten esaten. Mari Domingigo jurik asmatu zuen. Izan zinen aurreratu egia, ez da? Ez kontrakoa, nik pentsatzen nuen, ze ondo ez, Mari Domingigo, ez beste izen batekin, baina emazte bat opatuko diot zen. Eta ia bazegoen. Claro, gizon hau bakarrik bizi dela, eta orduan pentsatzen nuen, behar du, Andre Gaia. Irakasle batek esan zidan, goiri baina markatu, eska existitzen da.
Olentzeroren Nire bikotekidea. kasuan, txingurri bat solda euskan ezen existitzen. Horregatik eta horregatik soilik ematziatela saria. Jo, ze ondo. Zorionak, Baina soldauska ez duzu egin, ez Jon? Ez da bat ere. Nik uste dut, eta beldur hori izan nuen umetan, Ze gure lagunetako baten aita horrela guri adarra jotze aldera, eta esatzen, entzun dut, bueltatuko ote den, eta lotxatia pizka bat, eta oso koldarra izan ez batez ere betidanik, aitari gabe zuen, aita, hau, benetan, edo, nik ez du nahi, Soldauzka ez, Zegoal idea horri bueltaga, txingurri bat jarri nuen. Ni beharrean egin ezala txingurri bat, ez Soldauzka. Oso langileak direla diote. Hori ba. Bezala berak, bai. Esan duzu hori idazteko zea hori, izan duzula pixkat, eta ze momentutan erabaki zenuen, benetan, benga, orain hau guztianik hor, ze egia da irratian, telebistan, aurkezle, bakarrizketak ere egin izan dituzu, baina zerk piztu zizun bakarrizketak eta gero lan oso bat ola egitea, zea hori? Ni irratian, karrera bukatu eta bekagun hasi nizenean, ja, ordura arte, jabetu nizen, ordura arte zaletasuna zela, ofizioarekin ere lotu zitekela. Ni pentsatzen nuen, niri gustatzen zait komedia eta entretenimentua eta guztia, baina irratian sartutakoan, izan beharko dut, kazetari serio bat, eta trafikoaren berri eman, eta titularrak errepasatu eta guztia, ez da. Eta nire zorterako bekaldia egin nuen Gaztean, hartu nire duten Gaztean, eta hor ja zeratik izan zidaten Antxon, hemen entretenimentua, Eta izan zen lehenbiziko aldiz pentsatzen, gustatzen zaidan hori, eraman dezaket lanera ere, hau ez da lanetik kanpoko denbora pasa soil bat, hemen has naiteke pixka bat entretenimenduan trebatzen, eta gidoitxo batzuk idatzi, edo irratirako sekzio batzuk, eta bar. Orduan, arrezkero pixka bat bideo hori urratzen hasi, irratian, telebistan gure kaxan ere, hori zen plana, alegia, pixka bat konfirmatzea, ados, nik ikusentzunezkoen esparruan edo ari nahi dut bereziki komedian eta entretenimentuan. Ze posible dantza, eta orduan bide hori urratu nahi dut, ezta? Eta gero, eta zuk ere sarreran aipatu duzu, bakarrizketak ikusteko monologetarako zaletasun hori izan dut, nahiko gaztetatik ere, baina Louis C.K. Amerikarraren Netflixeko 2017 izeneko gura ikusitakoan izan zen. Ostia, hau guztia egin daiteke eszenatoki baten gainean, ez da, eta pizuizidean gogoa handia, hortan hasteko edo saiatzeko behintzat, eta gero aldi berean, nabaritzen nuenik hemen irratian egin daitezke gauza asko, baina beste gauza batzuk igual egiteko bazeudela muga batzuk, ezta? Eta horrela labur esan da, eta lankideak asko maite ditut, baina askotan gerta ditzaidan igual nik idatzi lauzpagoz txiste, eta txistea botatzen ari nintzela, erdian hauetako bat sartzea. Niri behin gerta ditzaidan, da nik horrela. Egin ditzen saiakera batzuk, Antxonen zutabea izeneko sekzio bat egiten hasi nintzen, da pixka bat stand-upera gerturatu nahian, edo, eta gartzen nintzen estudioan zutik, mikrofono bat eskuan hartuta, eta azten nintzen hor materiala botatzen, eta niri behin gertatu ditzaidan beste hau da, hori ez da. Eta orduan ikusi nuen, bide bakarra zela eszenatokiran eraman hori, eta hasi beharra zegoela zuzenekoak egiten. Eta horrela hasi nintzen, bai. Egia da, agian zuzeneko hietan publikoak hori ez duela egiten, zure lankidek egiten zutena, baina zuk oso harreman zuzena eta hartzen duzu, zerbait entzuten duzunan ere, eta gehitu egiten. Bai. Hori nola eramaten duzu hori guztia, naturaltasun izuaren? Ez da baren parte da hori, dute publikoarekin harreman hori izatea, Euskal Herrian onerako eta txarrerako publikoa da nahiko perfil bajukoa edo esango dugu. Gipuzkoan bereziki, txarrerako izango da, askotan kostatzen delako pixka bat antzokia behirotzea eta benetan horrelako ikuskizun batek behar duen giro hori eta eragitea, baina onerako jendeak uste dizulako, zu kontatu beharrekoa. Ze ikusten ari naiz, esaterako Madrilgo eszenan zeari den gertatzen, eta publikoa doala antzokietara, protagonista izateko bokazioa handiagoarekin. Alegia, entzutera baino kontatzera doa jendea, eta hori ez da. Orduan harremana pixka bat horti doa, ez da? Alegia, zuk badaukazu material bat, eta nik ikuskizunan alabait itxita edo badauka nire buruan, baina gero, ez da gauza bera Donostia motatzea hori, edo Donostia motatzea gaur, edo Donostia motatzea bihar. Bestelako giro bat egon daitekelako, edo... Eta pixka bat aldagai bizi hori gustatzen zait. Hau da, erreakzioa erabateko izan bada, pixka bat heldu horri, edo batean horrela norbaitek zerbait esango balu, pixka bat erantzun horri ere tira, eta hori gustatzen zait, erakartzen hau ze bestela badirudi antzezlan itxi bat edo dela, ez da? Hau da nire gidoia, eta hemen ikena izaterako.
gustatzen zait oinarri hori edukitzea, baina gero hortik aurrera atera eta pixka bat improvisatzeko aukera ere edukitzea gustatzen zait, bai. Nik uste du publikoak ere hori eskertzen duela, horrelako lan bat ikustera juten danean. Aipatu duzu Louis C.K. eta bere dokumental hortan ikusi zenuela, hori egin daiteke, zer da hainbeste erakarri zintuena bere lan horretatik edo, eta zer da zuk stand-upeko zerbait ikusten duzunean lan bat, eskatzen duzuna edo hola gehien baloratzen duzuna kaso? Nik Louis C.K. ikusi dagoan, sentitu nuen oso fuerte. Nik ordura arte pentsatzen nuen komedia egin zitekela abia puntu ja komikoetatik. Alegia, berez barregarriak diren gauzak hartu, eta egoera horiek pixka bat ustiatu, eta hortik hasi materiala ateratzen, baina abia puntutzat ja jota, esango dizut, eta berriz ere Espainiara egingo du, baina el Club de la Comedia zelako saioetan zegoen hori, ezta? Gimnasioak edo hegazkinetako janaria, eta beste, ondo dago, baina ja abia puntua bada pixka bat barregarria, ezta? Eta hor, ondo, baina ikusten nuen pixka mugatu ere bazela, alegia, ezina edo zertaz hitz egin, ezta? Eta Louis C.K.'ren 2017 izeneko ikusten baduzue, tipo ateratzen da eszenatokira, eta Gabon eta eskerrik asko esan eta gero, aipatzen duen lehenbiziko hitza da, abortoa. Eta azena, abortoari buruz hizketan, eta jartzen ditu 15 minutu. Eta jartzen ditu mahai gainean gainera ikuspegi guztiak. Abortoaren alde dagoen jendea, abortoaren kontra dagoen jendea. Eta bera nola pixka bat erdian, gero abortoaren alde dagoela argi guztien dut, baina pixka bat errealitate horren ertz guztiak mahai gaineratu, eta, hemen ze gertatzen da, eta komedia ateratzea hortik. Eta gero jarraitzen du erlijioari buruz hizketan. Eta, hau ere egin daiteke, alegia, pixka bat putzu hauetan ere sar gintezke. Eta hor nabaritu nuen, kontua ez da ja abia puntua atsegin edo barregarri batetik abiatzea, baizik eta ez. Abia puntua izan badila bizitza bera eta gure realitatea eta inguratzen gaituen guztia, eta hortik egin ezagun komediara, ez da. Eta aldi beran ikustea ere hori gustatzen zait. Egitea gustatzen zaidan bezala, ikustea ere gustatzen zait. Jendea pixka bat, etiko topikoetara jo beharrean, pixka bat gehiago, burua pixka bat gehiago nekatzen duen jendea hori gustatzen zait. Eta uste duzu oraindik hemen kosta egiten zaigula hori adibidez, edo gai batzuk, zuk adibidez, gai batzuk hola ukitzen dituzu, baina oraindik batzuekin garela, hor, pentsatzen du gustatuko zaizula ere deserotasun puntu hori ere sortzia, baina... Hori ere behar da, erreakzio hori ere behar da, ze bestela non dago, pixka bat, egoera horren magia, ez da, oso... Eta gai oso atseginei eta errazei buruz hitz egitea ere gustatzen zait, eta komedia era pixka bat eraginkorragoan ere egitea gustatzen zait, adibidez, ikuskizun berrian hitz egiten dut nire izena da, ezta? Antxon izena izatea ume txiki nintzela, horrek zera egite dizun, eta jendeak segituan ja erosten duen ideia bat, edo, eta hori ere gustatzen zait. Baina aldi berean, pixka bat, hori, gustatzen zaidana komedia egiten hasi eta errealitatearen zati bakarrean edo jartzea fokua, ez da? Atsegina diren gauzetan soilik jarriko dugu fokua. Hori baino, iruditzen zait, ambizio gehiago behar dugula, ez da? Eta bereziki atseginak izango ziren gai batzuei buruz ere hizketan hasi, eta hortik abiatuta jendea pixka zure aldera ekartzea eta aserako tensio hori pixka bat gaindituta jendea barrez jartzea, iruditzen zait dela egin daitenen gauzarik gure disiplinan egin daiteken gauzik ederrenetako bat. Aipatu duzu ni, lan berria, nik gogoan dut atera zenuenean ez dakit lehen kartela zan edo perfume kolonia, eta hor ere baduzu ez promozioarekin, aurreko bazertzela batzuk eta jendea pentsa dezala, imaginatzen dut hor irudimena, uzten duzula pixkat, hori gustoko duzu, ez da? Gustatzen zait, aldiberean promozio lana ulertu daiteke pixka bat derrigortasunetik, egin beharra dago, ulertu daiteke beste aukera bat ez dela, ez da? Egin beharra dagoenez, goazen hemen ere buruari buelta pare bat eman, eta entreten izela, nik, gertatu izan zait, emanaldi bateko promozioa egiten hobeto pasatzea, gero emanaldian bertan baino, igual ez da bereziki honatera, edo zer da egit, ez da? Eta bide horretan ere, eta batetik hori, eta bestetik, ikuste dut, hainbeste promozio dagoela aldi berean, sareetan, pixkatera egite gizu hori ere, ez da, ari naiz, jendeari denbora gehiago kentzen, esateko, ni egongo naiz bihar, eta orduan da, jendeari denbora lapurtu behar da diot, sikiera bueltan ere, zerbait eskaintzen diodan. Txikeria... Hoi ba, jo nintzeu.
Estan baino, bihar hemen egongo naiz, horri buelta txiki bat eman, da saiatu zerbait eskaintzen. Ez dakit hor promozioa jarri dezakezun atzetikan, Inigo momentutxo baten, eta zerbait esan duzu izenaren inguruan, Antxon izenaren inguruan, bueno, itzengo duzula ere, zerbait gehiago jakin daiteke edo gonbidatu inbar dugu jendea zuzenean, ezta? Bueno, jendea gonbidatuta dago beti. Sarrerak eroste baituzte beti daude gonbidatuta. Hemen galdetu dute. Earra, Antxon, noiz egongo da zure bakarrizketa sarrera agortu gabe? Hoi da, bai. Ja, jode, hau da, soldautaren kultura, ez dakit. Bai, horta zainitzen hemen, ezta? Eta gero, Gorka gero, hemen Gorka Santestebanek dio, Antxon, aspaldiko, zemuz bizia izondo? A ber, Gorka, ikuste bestik ez da, Goiurik marikondia esmatuzun eta Antxonek hedonismoa. Hortan ari gara. Kanpora begira bintzat bizi gara oso ondo. Gero ja barruan baditu bestelako miserio batzu, baina kanpora begira beti ondo. Bai, eta... Jode, galdera zen, barkatu... Ni buruz pixkat geixoa, ber. Zeri buruz zingo duan. Eta hori, izena aipatu zunez, Antxon dauta beste, aipatu beharreko beste izena da, Markel Irigorazena, ze perfumearen historia honetan eta kanpaina honetan, bera izan ze pixka bat garuna jarri zuena ere, eta oso eskertuta, eta segulako lan egin zuen. Eta gaitegiari dagokionez, formatua aurrekoaren antzekoa berdina, alegia, ni mikro batekin ordu eta inguruz hizketan, azken ikuskizunura erretiratu nuenetik ona bitarte, bildutako material hori guztia, eta jabetu naiz, badela hortan personalagoa, alegia, gehiago hori naizela pixka nire zilborrari begira, ze aurrekoan ez bezala, kasu honetan, enaiz hasi gauzak asmatzen edo. Zene dut, nekatutaken nebilen oso humorearen zerbitzura, eta hori ere gustatzen zait, eta garai hartan ala sentitzen nuen, eta humorearen zerbitzura jarrita, asmatu beharra badaukat, behin joan itzela kiroldegira eta gertatu ditzaidala ez dakiz zer, asmatu egingo dut. Bigarren ondara begira jarri ez dut hasi nahi, gero zerorrek ere pixka bat sentitzen duzu material hori arrotzago edo, ez? Badakizu ezurretan edo ari zarela, eta ez daukat arazorik horrekin, baina gustatzen zait beste batzuk ezurretan ikustea, ez daukat inongo arazorik, komediak hori ere badaukalako, ez da? Baina nahi nuen pixka bat, goazen material errealagoa edo egitera, nola baita, ez da? Orduan, zer da entzain niri? Zer pentsatzen dut nik? Zer daukat inguruan? Eta horregatik batetik izenarena dago, bikotea harremanez ere, Ainhoa Vitoria Andrearekin daukan harremanaz ere hitz egiten da, amonak, amonekin daukazun harremanei buruz ere bai, osasun mentala, beti oso presente, terapeuta kontuak eta bar, eta hortatik badago, ez da era bat ere ni, eta dena ni izango, bertsolariei buruz ere hitz egingo dudalako, ze demotre. Beti dago ondo, ezak, kolektibo horrela sakraturen bat pixka bat, dardarka jartzea edo, eta bertsolariei buruz ere hariko naiz. Horrekuan, ez? Bertsolaria dira irakasle berriak. Bueno, asko irakasle dira. Osea, euki ditut nazka egin da orain. Irakaslea bazara eta bertsolaria, listo, ja. Edo etorri, berezik izu etorri. Galdetu nahi nizun, arropari buruz? Zaipatu pixkat, arropan, uste dut, pentsatu hola badaukala bere buelta, ez dakit honetarako ere joduzun hola... Bai. Nire buruan hor bat zegoen, nekatutak abiatu genen ere, egin dezagun apustu serio bat. Zago ditugu txorakeriak, baina apustua izan da dela sendo xamarra, ez da? Eta hortan, bideaneko lagunak, Julen Caminos eta kompainia, eta eurekin antolatu genuen pixka bat, estenografia ere, zaindu dezagun apur bat, eta baita jantzitegia ere. Eta ontarako izan dut asoziatu edo Miriam Lizarralde Tolosarra. Iruzian da Tolosar batekin aritzeak. Ze hau aritzen da, estilismo ardura duen hainbat bideoklipetan, eta segulako talentu honek ere. Eta esan nio, Miriam, jarri dazu zerbait, esplikatuko dizu nipizka nundi nora doan kontua, eta bai, eta egia zan, gaur Donostian, arrox, jantzita dotore joan naiz. Donostia ere bada pixka bat arroxa, ez? Zan duzu gaur Donostian, horrek esan nahi du, aldatu egingo duzula jantzia emanaldi ezberdinetan? Berrogei bertsio ere, baina... Taylor Swift. Bai, eta ikuskizunean zehar aldaketak egin, hori segula. Urreko txisterako itxaron momentu bat eta jantziko nahi. Ez, pare bat, ez da gauza bera Jimmy Jassen aritu, dako testu inguru rockeroago batean, edo Donostiago antzoki batean, ez da? Orduan, pixka bat egoerara egokituta, baina Miriamekin egin du lan, da oso pozik hortan ere.
Beraz gaur eta bihar egongo zara Donostian, garitzen 7:30 eta baina agortuta daude uste dut jarri ziren egunetik. Hori izan zen sekulakoa. Bai. Antza Donostia inguruan badauganik fandom sendo xamarra. Bai. Bestelako herrietan ikusteko dago, ze horre ere jende asko izan zian. Juantxon, egin beste bat Donostian. Baina egin beste bat Donostian, ze joan nahi dut ikustera. Bueno, hor daukazu Bilbokoa eta... Nik joan nahi dut Donostiara. Alegia, zure jarraitzailea naiz, pixka bat Donostiako perimetro bueltan. Bilbora arte... Ikuslearen alde, esango dugu, garestiagoa dela, peajea eta gasolina sarrera bera baino. Baina, autobusez, tita bat entzaude eta merke-merke, Gau ez itzultzeko... Gau ez itzultzeko tuzen, bai? Amaika karte edo badaude. Laulakarra, bestela edo... Mugia edo... Barikarik. Orain merke dago. Hori da, bai, 3 eurotan bilbon zaude. Bai. Merke? Donostitik Bai, egin zituzten sekulako berapenakor. Bai. Lehen aipatu duzu, Ainhoa Vitoria, tanik kontatu dit, sukaldaritzare izugarri gustatzen zaizula, oso ona mentzeala, Hori ere, igual dastatu dezakegu unen baten, nahi bai, zu nik soziedad jarrikoetan, Jon. Oida. Bai, nik ere hau gat, baina eroetxe gertu dago. Zurian bestela. Gustatzen zaizu uste dut, hor ingurun ere jendia, beira eta hola itzea edo, nola da hori? Hor ere bai, Guk asko famatu izan dugu, nire etxean horrela paella prestatzeko plana, hau etxean sukaldean isla deritzen zera hori, bueltan jarraide jendea, eta orduan nik deialdia horrela egin izan dut. Larun batean, paella jana etxean, etorri ordubietan, bazkatzen hasiko gara 3:30 galdera edo. Etorri nahi gauzue, eta ni ari nahi zen bitartean, tragotxo batzuk hartu, eta beste zerbait jan, hau eta beste. Asko gustatzen zait, kozinatzea bera, eta gero inguruan jendearekin aritzea, zesanik ez. Bai. Baina hor, esan barra dukagu, naiz eta egoaren inguruan zuk zerbait aipatu duzun, eta nin, eta oso sozializazio prozesu polita dela, ez? Kozinatzen, mokautxo bat jan, ardotxo bat hartu. Bai. Hori marabila bat dela. Bereziki jendea eskerronekoa denean, ez da beti tokatzen. Gu oso eskerronekoa gara, baina ikusi dut oiana, amua bota diogula, eta honek amuarra izarra bezala, izkin egin diola amuari, Ez. Hau, Julen Portillo Zarauzarrak ere esaten du, hemen Euskal Herrian esaten den gezurrik handiena dela, afaia imehar deu. Ingo. Eta hor txegatzen da. Bai. Berriz ere, amuarra izarraren egin du. Hostia, honek araxixi bai agoiti beraz azpibide. Jarri fetxa. Hori, hola bai, estututa baina ondo. Hori. Emanaldiak eta gauza horiek, ez? Astentzia. Bai, artistaren izimo doa. Claro. Aste arte buruzurien oso zaleak gara gula. Bueno, bai. Onenak, baina aste artetan dagoa miluz, Berriz ere amurraia. Aste azken buruzurien oso zaleak ere bagara. Edo zein egunena, ez da? Atako du. Bai. Bueno, itzul gaitezen serioetan. Bai, bueno, paella aipatu duzu, baina baduzu plater olatiak, hau primeran atatzen zaitu. Arroza bai, paella gustatzen zait. Patata tortilla oso serioak egite ditut. Hor komedia gutxi, Patata tortilla jandakoan jendeak barrerik ez du egiten, ez dugu, ostra, ona dago, Bai. Eta gero asko liluratzen hau, igual izango da gizonon kontua, baina parrilla kontuak asko liluratzen hau. Bai. Badakit hor sortzen direla topiko batzuk, ez badago parrillaren bueltako gizonkeria zera bat, enuke horren parte izan nahi, baina asko gustatzen zait, Piztea bera, eta gero, arraia parrillan egitea, hori da, sekulakoa. Bai. Eta eroitzen parrilla dago, nire elkartean. Eta arte ekaitz zoragarria, bai. Baita ere. Ekaitza ez ikatza. Geratu naiz arteari, itxatxia mantendu behar nion ala, ez? Oso poetikoa. Gorra, irrati esatarion lana gorra, itxatxia, eta hori da, kezketakoak. Itxatxitak, ez daukagu pixkat. Itxatxitak. Bueno, bai, ikatza ona, parrilla ere bai, roda bai, bakarri falta zeigu. Ba, listo. Hori marito gegartzen badu, fenomeno. Marito gegartzen. Hori, Donostien.
biziletan ibiltzen da Donostiatik oso giro zinematografikoan, Marito pelikula bat bera da. Eta portura hor bildutan goize errodabailo hartuta, Bueno, ingo dugu. Bueno, data, pita bat. Data, mikrotikan. Bale, jarriko dugu. Ez dakitzen ba denbora daukagu, niño, hor azken txampan murgildu barko du, gizon honek ere atxeden hartu barko du momentu batean. Imar daugat, hilea moztu. Segulako zorte hau gagu, eta hilea moztu egute hemen telebiztan. Esate jate, kuariako esate jate, ordaindu gabe, eta esate jate, ez, kobratzen, zelan ordutan moztu egute. Beste liga bat. Venga, azken galdera murgilduko gara, eta bestelakoak utziko ditugu erreboi hori parria jatzen dugu. Bai, baina ez dakit nola bukatu, Oso ondo errebolloa, Asensio, batu erara ondo. Konturatu zara ez, lehen erroda. Bai, batzutan, ez dakit, autozuzenketa horietan, Hori, ondo. Bazpade egin dugu. Gera da hitza badak idala, baina gero erabilera hau. Nik egia jateko nahiago dala rodaballoa, baina... Baina errebolloa esango dugu. Besteak gehiago pistifaktoriako izaten da. Seguruenik, bai. Aizu, uste dut horrela xamaituko dugula, Oiana. Jarriko dugula, eta orduan egingo ditugula, gaur egin ez ditugun galderak, eta adierazpenak ere, bai. Baina, antionteria, kakapila, gaur, kaka zurea izango da, ni ikuskizunean kakak zurea behar du. Bai. Eta Miramoneko kafe makinak zerbait utzi badu behintzate. Baita ere. Ondo ari ginen rodaballoarekin bukatu dugu pizka bat eskatologiko, baina... Bai. Bueno, horrela behar. Hori ere bizitzaren parte da, Realitatea zitzegin barra dagoela komedian, hori ere realitatea da, beraz. Bai, guztiz. Anjoan, gozatu gaur, gozadezala ikusleak, egon daitezela sarrera gortu gaeko emanaldi asko gorka izango dira. Hori da, gorka, eta badakizu ze, gorka jantestebanek arazorik ez dauka, mugi txartela hartu, eta Bilbora Gasteiza edo dantokira joateko, beraz ikusiko zaitu bestelako antzokietan. Zaindu asko, Anjon, daskarrik asko. Daskarrik asko denoi. Bravo. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. And so the outside bashes us in, bashes us about a bit. Feel it tugging you, plowing you flat. Then feel it filling your sails and warm on your back. Those who see and are silent. Blessed are those who see and are silent. Blessed are those who see and are silent. Blessed are those who see. So won't you hoist up the bucket now, Charlie? Who should all over the deck? 'Cause we've been getting most mightily filthy, mud marks up to our necks. Agurtu dugu Anjon Telleria, eta eguerdiko 12etarako 20 minutu falta diren honetan, Oiana Maritorenak genberen eskutik, begira da bota behar diogu, arte eszenikoetan asteburua, gaurtik abiatuta duen proposamen mordoari, nabari da, kurtsu hasi dela, eta hasi direla proposamenak ugaritzen, eta proposamenetan abiatzeko, bere azken txampan dabilen lan bat ikusteko aukera gaur,
Zumarragako Ariztia aretoan, oiana? Hori da, kanpora sartzen lana duela ja urte terdi edo bi, bai, izango du, ez? Xabinen Fernandezen historia pixkat, berak sortutako lana, Aitziber Garmendia zuzendu zuena, eta gaur Zumarragan izango dira txaldeko 8 eta 4 Xabin eta Intzalkain. Intzarekin aurrekoan egon nintzen, da esan ziren, gutxi geratzen dira, baina etorriko dira, eta ez zidan kontatu zeinetan un, baina, bai. Begira, gaur aukera, hortxe daukazue. Lehen esan du Anderrek, helduentzako Bergarako nazioarteko txotxongile mostra ospatuko dela asteburu honetan, eta gaur igaro lana eskainiko dute gaueko 10:00 Kartzela Zarrean edo egungo gaztetxean. Iraganean korapilatuta bizi edo askatu eta bizi. Hori da pixka bat erakutsiko digutena txotxongiloaren bidez igaro lan honetan. Masustondoaren patioa lana, Baiben konpainiarena Ordiziako herri antzokian eskainiko da 8:30, familia bat ikusiko dugu eta pixkat eriotza hurbilduen pertsona baten egoera eta familia horre guztiak egoera hori nola kudeatzen duen. Esan dugu, baina sarrerarik ez dago ni ikusteko Lugaritzen gaur ta bihar egongo da Antxon, Telleria, baina ziur aurrera begira sarrerak beste leku batzuetan ere izango dituela. Dantza pixkat ere badugu, La Voz Eterna lana Elorrioko Arriola antzokian eskainiko du gaur la MOF konpainiak 8 3 pieza ditu lan honek, eta gerraren ahotsa, maitasunaren ahotsa eta kontzientziaren ahotsa erakutsiko du pieza hoietako bakoitzak. La Argentina en París, El Contrabandista eta Sonatina. Iruñako Unibertsitate Museoan eskainiko da gaur 7:30 La Argentina edo Antonia Merceriari egindako omenaldi hau. Sentimundua lana Balmasedako Claret antzokian 8 ere ikusgai izango duzue gaur ostirala. Planazo pila bat, oiana. Bai, hasi behar da ja berriz ere agendak betetzen? Ez dakit, hasi beharko genuken agendaren kontua egiten urte hasieran urte guztikoa eman, eta orduan, eta ia antolatu horrela. Niola itzera, Zer gehiago? Biharko, badaukago, itzaliko bagina lana Mungiako Olalde aretoan 8 eskainiko da, eta bertsoa oinarri duen antzezlan hau Iraitz Lizarragak zuzendu du. Ximurrak lana ipatutako Bergarako nazioarteko txotxongilo mostran eskainiko da bihar gaueko 10:30 Kartzela Zarrean edo gaztetxean, eta Aitona Monek ematen diguten maitasunari buruz hitz egingo dute, maitasun hori neurrigabea den, nola kudeatzen dugun, arroz esnea prestatzen ari da Aitona bat, Luis, eta horren inguruan. Eta kasu honetan maskarak ere erabiliko ditu lan honek. Inesa de Gaixen pastoralak ere badabiltza duela 2 aste edo estrenatu zuten okerrezpanago, Hondarribiko Arma plazan izango da 5 goiz, ze luzeak izaten dira pastoralak. Eta bertan 1566an jaiotako Inesa de Gaixen bizitza kontatuko da, inbatetan sorginkeriaz akusatua izan zena. Dantza pixka bat ere badugu, Together to Get There, Baltierrako kulturetxean 8 eskainiko da 2 pertsonen arteko topaketari buruzko lan hau. Akira Yoshida eta Lalia Iguade dira dantzariak, eta azken honen konpainia da Lalia Iguade lan hau eskainiko duena, eta berak 2023an dantzari honenaren eta pieza honenaren Max saria jaso zituen, baina beste lan bategatik, Runa lanarengatik. Aiurri lana, Aukeran dantza konpainiarena Getxoko estena kalea jaialdearen barruan eskainiko da Areetako Geltoki plazan, atxaldeko 6:30, eta mugimenduari buruz hitz egingo dute. Eta atorren astean guk ziur aski hemen dantzarietako bat izango dugu. Jali, Barakaldo antzokian 8 eskainiko da, LED Siluet konpainiak sortutako lan hau Carlos Morauenkin batera. Carlos Morau Laberonal konpainia ezagun eta famatuaren koreografoa da, eta uste dut lana oso kritika ona jasotzen ari dela, beraz aukera duena hurbildadia dantza garaikideaz gozatu nahi badu. Zillar, Bergarako nazioarteko txotxongilo mostran izango da bihar seminarixoan 8, eta kasu honetan dantza garaikidea eta poesia bisuala nastuko ditu. Eta beste leku zoragarri bat zerbait ikusteko, arteaz gozatzeko, lekuaz beraz bezala, Txidalekun bihar atxaleko 6 batu zuzenean lana eskainiko du Miriam Pérez Cazaonek, ordu erdiko lan bat da, eta aukera ematen du dantza ikusi, musikaz ere gozatu, eta paraje hortan ere eskulturak ikustekoa. Alma
Eta igandearekin amaitzeko artea lana, garai batean txalok egin zuen lan hau berriz berreskuratu dute, eta Erandioko merkatu zarrean izango da 7etan, honi buruz aritu izan gara, Forever, kulunkaren maskarekin egindako lan hau, Basauriko sozial antzokian 7etan eskiniko da, Maxaria jaso zuen aiaz, eta Eros Bergarako seminarixoan atxaldeko 8etan, hauek ere maskarak erabiliko dituzte, bi pertsonen arteko bikote harreman bat kontatzeko. Aizu, ez dira proposamen makalak, nik zoritxarrez ikusten dut, ikusi nahi nuken guztia ezin dudala ikusi. Eta... Bueno, egongo da aukeraren bat gehiago, ezta? Bai, baino... Bai, sortzen didazu olako antxitate estenikoa, esango dugu. Bueno, baina joango gara pixkanaka osatzen, bai. oso goiza, urrian gaz. Bai, gauza batzuk ikusi ditut dagoeneko, baina gehiena ikusteko daukat. Nik ere bai, Ez que nolako zeaten, Joe. Zeba? Emate gut daukezuela, bingoko txartel moduko bat, eta horretena tatxaten juta zeatela, eta bietako zeinek abestuko duen bingo lehenago. Ez, bai. Oianak ni baino gauza gehiago ikusten ditu. Eta... Oianak egiten du bingo eta Inigo Klinea. Bueno, begira. Ez dago gaizki, Ez dago gaizki. Sekula naiz bingoan aritu. Ez? Bueno. Ez? Beraz, hortan bikoitia ez da gaizki? Badakizu Donostian badagoela horrela joko areto moduko batean. Bueno, badakizu joko aretoak izaten direla tristeak, ilunak, deprimenteak, ez? Salón del juego deitzen diren hauek izaten dira. Vale. Joan itzen behin lagunekin horrelako batera, esan zidatelako barrura sartu eta barrura sartu noski. Kanpora sartzen, jarraitu eta gelatxo bat topatuko duzu. Bingo izena duena. Sartuan. Eta leku ilun hartan ibili ginen, dena iluna, dena itxusia, alkohola ikusten zen, eta ateura zabaldu benuen, bingo jartzen zuen ateura zabaldu benuen, argia, txuria, txokolatea eta txurroak. Benetan? Donostiko Aitonamona jatorrak, bingoan jolasean, eta topatu genuen Nirvana. Bai. Holako leku ilun batean, Paradisua. Eta ara joan ginen, eta bingon... Egin zenuen gainera? Noski aritu ginela. Baina, uste nuen intzen nula. Eta bai. Abestu nuen bingo abestu egiten delako. Behin baino gehiagotan. Neri bakizu zer den gehien gustatu zaidana? Txokolatea eta txurroak. Bueno, eske zoragarria. Beti da hor? Bakar jungo naiz hortako. Gu jun ginen egunean, olexi zen. Zeo berezia izango zen agian? Jongo gara, probatu. Bai, horrati bakarri jongo nintzake. Bai, gaina Donostin txurrerian bat edo beste ja itxin dute, eta gutxio ditugu. Eta negun neri, planoi gustatzen zitzaidan. Bai. Haizu, nire naiz oso poteatzaia, eta orduan txurroagor txokolatea egin guztia. Zoragarri, karo, eskezuk imaginatu, guk bizi genuena zela, leku hau iluna, deprimentea dela, hemen beti herri askotan joko areto hauek lotuta egoten dira, arazoekin, liskarrekin, eta bapatean barruan zegoen giro sanoa, txokolatea, txurroak, hori baino zoragarri horik ez dago. Ez dago. Ba horixe. Baizue, aurrera egingo du. Bai. Preste aurrera egiteko. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Goizeko 11:40 minutu ditugu, eta aurrera egiteko, lehen ere aurreratu dizuegun, artista baten kantu berria entzungo dugu, eta arekin ariko gara kantuaren inguruan segituen. Begiak itxi ditut eta hasi naiz pentsatzen, espaldi ahaztu zitzaidala, bizitzaz gozatzen, ez zaudenetik zaila da, aurrera egitea, pentsamentuen paisaia, oroitzapenez janztea, goizero esnatu eta ondoan ez izatea, uzitako utxunea, berriro betetzea.
Saioaren hasieran ere entzun duzue, Esti Marquezek ondoan ez izatea singela aurkeztu duela, bere album berria izango denaren aurrerapena. Josu Erbitik ekoitzi du ondoan ez izatea, eta Janire Arantza beren, esan ezingo Janireren, kolaborazioare izan du, hau da, Janire gainera. Saiatu nintzen luzaroan, ondo joan zein, ez zaudenetik zaila da, aurrera egitea, intxamentuen paisaia, Badator urriaren 18an argitaratuko duen Atemporal, bere hurrengo albuma izango denaren aurrerapen gisa, eta aurkeztu du ondoan ez izatea. Bideoklipa Aiora Ponzek zuzendu du, eta protagonista bera gurekin dugu bigarren kafean, olako, ez da git, erditze edo aurre erditzez, bi golpetxotan dator Esti Marquezen berriena, nolakoa izan den kontatzeko. Esti Marquez egunon edo eguerdion, eta ongi etorri bigarren kafera. Kaixo, eguardion. Zer modu zaude, atzo gabeko 12etan hortzinean abestia argitaratuko zen beldur horretan, zai, agertu da plataformetan, lehenengo erreakzioak, horrela bizi izan duzu, edo lotan zinen eta gaur esnatu zara guztiarekin? Ez, obviamente ez non egon, ikusten ondo igozan leku guztitara, betiko kezka horrekin, bakizula egongoala ondo fijo, baina bastare gateziala 12 eta lauro den arte esna. Bai, badaukez. Loak entzen duen beldur horietako bat bada, ez? Zerbait gaizki egongo den, edo bada ez bada. Bai. Aizu, diskoa badator, baina aurrerapen kantu ontarako Janire Arantza izan duzu ondoan. Ikusi zaituzte egun hauetan sareetan, Janirek ere, modu pribatuan edo, kontatu zian bere garaian, aizu bida honekin dabar, baina nik atzo gabeko 12ak arte, enuen kantu entzuteko aukerarik izan. Nolako izan da prozesua eta ze sentsazio emaitzarekin? Egia esan prozesua oso polita. Nik bizitzan ez zerbait oso polita bezala, nik abesti hau inunean inta nahiko... bialenion Josui, eta Josuk ekoizizunez, eta ekoiztuzunean nahiko garbinekan nahi nula Janirek abestea. Entzun tabanekin nork nahi nuna abestea, eta sentitu nuna nahi nula behazin abestu, idatzi nion, esan nion, bidale nion, eta baietko mantzian zeitun. Eta gaina bializizkia nola audio batzuk, beak nola ingo luken, eta super polita bezala izan da prozesua. Bion arteko ahotsak, Josuk diseinatu ditu parte batean, baina Janirek ere bere proposamenak eta ekarri zitun, eta super polita, uste denon artean indula zerbait oso polita, eta grabatzea junginan, arratsalde baten grabatu genuen baita, pipa, oso erreixa bezala dena, eta dena oso goxoa, abestia bezala, uste. Bai, abestiare goxoa da. Eta abestiak, Esti, ez dakit ze puntutaraino ordezkatzen duen datorrena. Honi hartzen diogu, traza bat, estilo bat, giro bat, oso Esti Marquez dena, baina era berean, pixkat berriagoa edo badena, eta diskoa ez dakit giro honetatik datorren, bestelako iruditeria bat ere egongo den, edo ze kontadi ezagukezu, 12 egun barru, 2 aste barru kaleratuko duzun Atemporal horren inguruan. Egia esan diskoak daka pixkat denetik, uste eta argitxua dela, ni naizelako nahiko argitxua, edo nire sortzeko modua delako nahiko, argitxua esango nuke. Baina denetik estilo ezberdinak gaude, beti den ere esentzia galdu gabe, baina nahi nun disko horrekin, esperimentatu pixkat, gustatzen zaizkiten gauza ezberdinak inta ez estankatu estilo batean edo, ez da estankatu, oso garbi alde makazatu zein dan zure estiloa, guai, baina nik nahi nituen 25 urte azkat eta nahi ditut gauza ezberdinak probatu ez, eta hori sentitzen nun, eta hori indet. Itzeitegu batez ere hasiera eta amaierez, hori da kontzeptua ez. Eta pixkat atemporal izan hau niretzat hasierak eta amaierak dialako nahiko atemporalak. Ez delako gaur hasi da eta bihar bukatu. Niretzat ez da hola amaiera bat ez. Ontzat amaitzen denean ez da bukatzen orduan bertan. Orduan, pixkat hortik tiraka inun diskoa. Zitako utxunean berriro betetzea
arrazoirik genuen Aipatu dugu Josu Erbit izan dela ekoizpenean, Josu ere, bueno, zure lanen eta batez ere zuzenekoetan ere bide lagun izan duzu azken aldian. Ez dakit disko horretan parte hartuko duten bestelakoetaz ere hitz egin daitekeen, esti, zerbait aurreratu daitekeen, edo pixkate jaipa mantenduko duzun eta hurrengo asteetan joango garen jakiten gauzak. Pixkat uste jaipa mantenduko etela eta joango naizela hurrengo asteetan esaten gauzak. Ados. Durangoko azokan izango zarete pentsatzen dut, disko hau aurkezten? Bai. Vale, hemendik itzordua egingo dugu dagoeneko Durangoko azokan ere bigarren kafekoak egongo gara, beraz itzordu hori lotuko dugu, ordurako diskoa ondo entzunda eta ondo aztertuta izango dugu, eta orduan gaur kontaz daitezkeenak baina jakingo ditugu eta joango gara aletzen eta aztertzen. Esti Marquez gure entzuleak azken minutu hauetan kantua osorik eta gure hitzik gabe entzuten utziko ditugu, eta zuri mila esker guretzat tartetxoa hartzeagatik, bideoklipa entzuleok YouTubeen daukazue, eta abestia plataforma guztietan ondoan ez izatea. Esti Marquez, muxo handi bat, eta laizter arte. Mila esker. Adio. Hasi naiz pentsatzen, espaldi hartu zitzaidala, bizitzaz gozatzen, ez daudenetik zaila da, aurrera egitea, pentsamentuen paisaia, oroitzapen ez zantzea, goizero esnatu eta ondoan ez izatea, bizitako utxunean, berriro betetzea. Eta Esti Marquezen doinu hauekin, bagoaz gure agurtzen, Oiana Maritorena genbe, datorren ostiralera arte? Datorren ostiralera arte. Goiuri ez eizarandia, datorren astelenera arte? Astelenera arte. Asteburu ona pasa biok, Berdin. asteburu ona pasa entzuleok, eta esandakoa orain eguerdik 12etan, informazioaren txanda hemen naiz irratian, notizia asko, batzuk onak, besteak ez hainbeste. Egunero bezala, gu, bagoaz, eta bueltan izango gara, astelenean ondo izan agur! Esnatu eta ondoan ez izatea, bizitako utxunea, berriro betetzea. Zure usaina hiltzatu nire memorian, bizipen dena giltzapean, gure historia. ez zaudenetik zaila da, aurrera egitea, pentsamentuen paisaia, oroitzapen ez zantzea. Goizero esnatu eta ondoan ez izatea, bizitako utxunea, berriro betetzea. Ez zaudenetik zaila da, aurrera egitea, pentsamentuen paisaia, oroitzapen ez zantzea. Keep calm and bigarren kafea.